ikasten hasi nintzenean, gogo asko nituen, baina azterketak zeudela esan zidatenean, oso urduri jarri nintzen, eta kapaz ez nintzela izango azterketak gainditzeko uste nuen, ez? Baina, gaiak ematen hasi ginenean, oso interesgarriak iruditu zitzaizkian, eta gainera nahiko errazak. Eta azkenean horri esker azterketak ere oso errazak egin zaizkit. Gero, irakasleen aldetikan oso jatorrak dira, laguntza behar duzunean prest egongo dira laguntzeko, eta asko motibaten dizute eta hori oso garrantzitsua da. Ni nazen haut eta naz gizarte integrazioko lehen mailako ikaslia. Eta, ikastola honetan ikastotenetik, igual lehenago egondako beste batzukin alderatuta ero, destakatzekoa pentsetan ikasgaiak emoten dien modu dinamikoen. Azkenien uste hotelako, honek egultzatzea edanok klasea gustora etorten, eta gainera, zaitik, da modu bat egokizau ikasteko, azkenien beti oitzuta gazen motraizio lortan baino, anagan entzutia eta ikasten gabitzena praktikan jartzea, ikasten gabitzen bitxartien eta uste hotelako, lehen zaten erakargarri izango izetiaz gain, inkluso gehiago ikasteko balizo hauena. Ni nahiz Aitor, inauten klasekua, eta nire partien dut esatia asko ikasten dugula lantalde bidez etxen ditugulako lan asko, eta holan gizarte trebetasunak hartzen ditugu bestekin lantaldien eta ikasteko, eta gero horrez gai, aurkezpenak itxen behazko ikasten dugun beste neurrian zelan koloko biagan eta zelan itzari bion jakitzeko, eta hori. Oso gustora nau zikluakin, uste gauza asko inezela ikasten, pertsona moduan gehien bat, eta jendiakin harremantzerako orduan, asko egera lantzen, asertibitatea, empatia, eta azkenian, gizaki sozialak izanez oso garrantzitsua dian gauzak egera lantzen. Eta uste duen beste begi batzukin bite ditutela pertsona asko, hortaz arro nago edo, eta hori oso gustora nagoela zikluakin, eta asko maduratzeko balio izan diala.